Kaixo, guk Itxaso, Claudia eta Claudia gara, eta gaur gure porrusalda bereziaren reseta aurkeztuko dizuegu. osagaiak, oliba olioa, lau orozko txorizoa, gatza, 3 patatak, 3 porru, 4 eszenario, tipula bat eta gure irakaslearen Ortube baserriko sagardo naturala. lehenengoz ur edalontzi bat, eta sagardo elontzi bat botatzen dugu lapikuan. ura, Sagardoa. Gero, plaka piztu egiten dugu. Eta txorizoak botatzen ditugu. eta 5 minutu jartzen dugu egozten. Eta gure osagai guztiak mozten eta zuritzen ditugu. Eta ja daude zatituta. Orain, porruen eta eszenarioen azalak pintzen ditugu, lapiku baten, han ura pizka batekin salda bat egiteko. Orain, olio pizka bat bota dut lapikuen barnean. Tipula botatzen dut. Orain azenarioa. Eta ere bai porruak. Orain pizkatxo bat nahazten dugu. 2 minutu eta gero, patatak botatzen dugu. Eta nahazten dugu berriro. Lehenengo porruen eta eszenarioen azalaren salda pizka bat ipintzen dugu. Orain gure toke berezia. Txorizoak egosi ditugu sagardo pizka batekin. Eta orain porrusaldan jartzen ari gara. Gero txorizoa hartzen ditugu lapikutik eta mozten dugu berriro lapikuan jartzeko. Orain porrusaldan txorizoak botatzen ditugu. Eta 2 minutu ipintzen ditugu hor. Eta horrelak geratu da porrusalda. 3, 2, 1... Eta hau izan da dena! Espero dugu zure gustokoa izatea. Agur!